eurekaz joku txikitsu bet. Eta joko hontan, esan behar dozuz, erantzun okerrak bakarrik, bale? Erantzun okerrak, venga. Bale, Bilbok itsaso dauka? Ez. Ez. Ez deko itsasorik, ez da? Ez. Non ospatzen dire San Tomasa? Bueno, izaten dira Segovian, Jaenen eta baita ere ontsa dira Murtzian. Non zaude orain? Karnabaletan. Bi gehi bi? Bost. Bilbok erreka dauka? Ez dut esango, ez. Ez du ikusi mendizalea. Mari, izara izango niretzat. Gaurkoan jolas berezitzu bete itzie pentsau dugu. Segaitzik, ikusten dugu kristolako giroa dauela, hemen San Tomasen Bilbon, eta badakigu ze ordu diren, ezta? Behar bada jentia apurtzu bet, egon alda. Gu gara txinparta feminista konpartza. Txartu gara Bilboko konpartzan pasaden azaroan, eta gu gara feminista konpartza berria. Joko hontan, esan behar dozuz, erantzun okerrak bakarrik, bale? Erantzun okerrak, venga. Bale, nik galdetuko zu gauzat eta zuk oker erantzun biztazu, bai? Zai izango da, Apurtzu bet, pixkat. Ia gaur segun da, abenduak? 20. 21. Esan behar duzu txartu? Okerra, erantzun okerra. Okerra. 21. Ez? 21 da, ez? 21. Erantzun okerra da hori? Ez dut ulertu jolasa. 21. Oso ondo. Ez? 21 da. 21. Hori ez da erantzun okerra. Esan duzu? Bakarrik erantzun okerrak. Zuk bakarrik erantzun okerrak. Bale, 39. 39. Bale, bi gehi bi? 34. Zer ospatzen duzu gaur? Santentele. Izan sekundario txa. Eta San Tomasetan ze jaten da? Jatzen da barazkiak. Igual baten batek bai, ez da? Baten bai, baina gu ez. Zelan deitzen da Bilboko futbol zelaia? Camp Nou. La Balastera. Bilbo futbola, bai badakit, el Sadar. Esa me duele la iglesia. Venga, voy a hacer así un poco un símil. Anoeta. Eta ze provintzia da hau? Hau da, ez hori ez. Rekiedeko? RK ez, itxasadarra. Ez. Bilbok itsasoa dauka? Noski. Ez. Zelan ezen? Hori egize da, neska? Bai. Bilbok itsasoa dauka? Bai. Bale, Bilbok itsasoa dauka? Ez. Ez. Ez deko itsasorik, ez da? Ez. Eta erantzun okerra? Erantzun okerra. Ez deko, itxasoa. Badauka eta ondartza paregabea. Erantzun okerra da, itxasoa daukagu, hau da, larria eta larria da itxasoa dagoelako. Ria ez da itsasoa. Itxasoa da! Larria da, deitzen da larria, itxasoa sartzen delako, orduan da itxasoa. Antes muerta que sencilla, ay que sencilla, ay que sencilla. Abestu ikusi mendizalea. Ikusi... Txartu! Ezagutzen dut gizon bat kantoi. Abestu ikusi mendizalea. Mari, izara izango niretzat. Abestu ikusi mendizalea. Bat biru lau, bostei zazpi, Euskaldunak. Zuretzat iargia lapurtuko nuke gauero. Bizirik nau, da holan sentitzen naz. Abestu ikusi mendizaleak. Jar de puta. Tontor batean.
Jo que sé. Zutik emakumeak hautzi gure kateak. Zutik, zutik, zutik. Oso, ondo. Saluat! Euskal Herriko hainbat zokotan egun berezia gaurkoa, zergatik San Tomasak ospatzen direlako. Gu geu, kolpez-kolpekoak, hemen gaude, Bilboko San Tomasetan. Eta zer egingo dugu ba, kale galdeketa batzuk, ea zer esaten diguten. Lehenengo aldiz da etortze zariena San Tomasetara? Nirea ez, ni askotan etorri naiz ja Santo Tomasera. Ni askotan etorri naiz, baina arratsaldean. Dira lehenengo aldia goizez etortzen naizenean. Etortzara San Tomasetara, ona Bilbora? Bai, askotan. Eta beste lekuren batera? Gernikera, azkenengo urriko astelenetan bere joan gara Gernikera, bai. Eta zer da San Tomasetik geizen guztetan datzune? Ambientea, gero postu asko dauz danetarik ikusteko, eta, bueno, hemen lotuten dan ambiente guztia. Noiz etortzera zu Santo Tomasetara? Bai, urtero etortzen gara. Eta zer da hitzen dozun egitaraue? Bueno, beti etortzen gara normalean goiz-goizean, askotan etortzen arnie gurasoekin, eta bamaten dugu hemendik postuetatik ibilalditzoa, barazkiak edo pastelak, gaztak eta bar erosteko, gero taloa jan eta gurasoak alde egiten dutenean lagunekin gelditzen naz. Lagunekin zetan? Bazkaltzen dugu normalean eta gero ja gelditzen gara pixkat, farran edo bertsolariak ikusten eta bar, Parran. Bai, no? Da San Tomasetik geizen guztetan datzune? Ambientea, gero postu asko dauz danetarik ikusteko, eta, bueno, hemen lotuten dan ambiente guztia. Zenbat aldiz etorri zera zu Santo Tomasetara? Jo, ezin dut kontau, baina bizitza osoan ikuste dut. Bai, txikitatik, ni berangoko banaz, txikitatik etortzen ginen, eta orain Bilbon egonaz bizitzen ia horregi urte, eta orain ez naz Bilbon bizitzen, bueno, hemen Alboan, Gallartan, baina etortzen az goiz-goizetik, además, bederatzitan ja talo batekin. Zer da San Tomasetatik geizen guztetan datzune? Bueno, dauen giro politxe, ezta? Eta ikustia jentea biltzen dela hemen, bai asoka dauelako, eta gero, hainbat gauza eskaintzen dira. Bilboko konparsek ere antolatutako ekimena da, eta herrikoia, ez? Izakera herrikoi dekon jaia dalako guztetan jata. Giroa eta noski sagardoa. Sagardoa eta giroa ere. Zagardoa, orduen zagardoa haue askotan eraten dozu ezuek, ezta? Bueno, gehien bat azoketan eta. Orduen badakizu zelan zelan jarri bizuen basoan zagarda hauei, hein itxurak, kamarari, zelan da? Zelan da? Botatzeko dinozu. Karo, zelan botaten da? Egia esan da botatzearen ez dugu oso ondo egiten, Igual pare bat trago gainen. Lurra. Bitura Mesez, enfokau. Botei ardi, kanpora junda, baina behintzet, barrura etordana gozo gonda, ez? Egin duguna da partekatu abur bat lurrarekin, ez? Azkenean natura bebai sagardoa dan behar du, ez? Claro, zelan, ez que ez date bururatu niri hori. Zagarda hue dango dozula esan dozu, zelan botaten da zagarda hue? Zagardoa, eskantzia egiten da, ez dakit, trampa egiten dugu guk tapoi berezi hartzen dugu, baina eskantzia egiten da. A ber, erakutzi kamarari. Horrela, ez dakit. Eta egun honetan edarikrik onena, zein izango zen? Niretzat txakolina, ez beste batzu igual sagardoa aukeratuko dute, baina niretzat Bizkaiko txakolina. Zein da zeure gaurko egunerako plana? Beitu goizien amaga hemendik asokatik bueltatxu bat emon, albadogu orain sagardoa edan eta atalotxueian, gero txanda daukat, konpartxan, eta ja arratsalderako lasaiago etxera. Bueno, urte batzutan jo dugu, zeinek akordoia bejoten dut, edo beste batzutan, gaur bezala, gozaldu, eta gero pote batzuk hartu, postuak ikusi, eta bazkaldu, eta egun pasa, egun librea. Bueltatzu bete motea, eta gero auskaloa autobus hartzen badugun edo, esen greba dagoenez, ikusko dugu zera bueltatuko garen etxera, hemendik ondo pasatea eguna. Eta bazkaltzeko, edateko? Hartu dugu ja talotxu bet txorizoagaz eta zagardo botile bat, gero berandu hau ikuskogu, harina hartu dugu zen gero betetu iten da dana eta ez dugu denbora hartuteko. Zer dau, beto talo txorizoagaz edo irugiarragaz? Ni txorizoa betiko lez. Bestien noiz probazu? Bai, dolosteagaz baita, danetari probadot. Beti txorizo. Bai, txorizoa. Eta bakizu talo bat eitzen? Baita. Zeran eitzen da? Urina, ure eta gatza. Ostras! Bueltatzuk emon. Eta txiren askotan itxuzu? Ez, asko ez, badeko gu egiteko, bai ez dugu egiten asko ez. Umiegaz, ia barriro egiten badugun edo.
Egia esan ez dugu ezer jan ondino, baina taloa gustora jango dugu. Bai. Talo bat, txistorragaz edo dolostarekin. Eta zuek mutile bakizue taloa hitzen? Bai. Zelan hitzen? Eskuaz. Oso ondo! Ingredientes. Taloa, harto urune. Importantie da labako hartoa izatea. Osa, hartoa tostauta egotea. Eta gero nahazten da uragaz eta gatxagaz. Askotan egin dozu zuen? Ni gutxitan, duela gutxi egin genuen guk euskaltegiko ikasleak gara eta euskaltegian egin genuen bere laguntzagaz. Bai, ni aspaldi azokan. Zara, top, talo gile onena. Ez, top ez, baina aspaldi azokan egin dut lan eta badakit zelan egiten diren, bai. Bizkaiko topa dekogu hemen, ez da? Esan daiteke, bai. Bazkaldu zer bazkaltze dutzu, taloa, ez da? Taloa gozaltzeko, gaur ez dakigu, igual indabak dauz gaur bizuik egin du, hori 5.000 pertsonako indabak prestatzen ari dira, sukaldariak, edo bestela Baldezarreko taberna batetan, zeo zer bazkalduko dugu, baina taloak ja gozarian pare bat hartu dugu. Eta badakizu zelan egiten dan talo bat? Bai, ze ni baserriko ganaz, orduan egiten genuen txikitatik, harto, zelan da harina euskeraz? Bai, baina txakin hartoa da tostaute dago. Eta bakarik hori gatza eta ura eta gero masa ondo egin, ze gero ez oso lodiak egoteko, ondo egiteko, ze bestela ez da oso ondo egiten, orduan kiskurtasun pixka bat behar du, baina txorizoa hartzerakoan zapurtzeko. Azken galderie, zein da hobiagoa, Bilboko San Tomasak edo Donostiko San Tomasak? Baina horrek ez du erantzunik behar. Bilbokoa, beti. Capital de la galaxia, claro. Bale, eskerrik asko. Zuei. Amengo Bilboko Santo Tomasak. Hau da trampa. Bilbokoak gara, ez dakit ezberdinak. Publika independiente. Ambiente gehiago dakogu Bilbon. Bai. Betizari hobiagoak, ez da? Ez, hobiago ezberdinak. Nik ez dakit noiz egon elkarrizketatu egaz, edo ez, alan dabe, esaztezu Gernikera junde zauzela, Gernikeko urriko azken azten lehenera. Zer da hobeto, hau edo urriko? Herrikoia da Gernikakoa, ez da bardine, Bilbon jende gehiago etorten da igual, ez dakit, ez? Gernikekoa bere guztata, ami Bizkaikoa biak guztateiak da. Bizkaikoa dalako, Gipuzkokoa izango baza. Donostirez naz joan, ez da ze joan berez. Vale, bazkerrik asko. Ez da usaitzi, zeuri. Baitu Donostinez naz inoz egon. Ui... Bai, Juan Marko, na. Nongoa zara zu? Urduli zen bizi naiz orain. Hori zengo da ordu. Bai. Claro, Bizkaitarra izanik, Bizkaira etortzen gara, bai. Zer da gehien gustatzen jatzune San Tomasetatik? Giroa, asko, bai. Pena ematen dit, ze txikitan, zegoen, baserritar giro politagoa, esango nuke, agian aberekin eta gehiago. Baina, gustuko dudana, egia esan, ez dakit. Egun polita da, beraz, ez nuke jakingo gauza bat esan bakarrik. Ni Donostin ez naiz sekula egon. Baita ni ere ez. Ez da ni ere ez. Esan behintzet Donosti izateko. Nik uste dut Bilbokoa Berdin. Hobea dala, seguro. Ni alegintzen nabil Donostiko non ortopaten, baina ez tot hartu. Eskerrik asko mutile. Zueri. Herriak ta hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lehengo ardatzari, ta munduak hartu du itxura latzari, aurregiteko beraz laguna altzadi. Bultza hainbat borroka ederren martxari, kontrapixu eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari.
Nik enkargatua izan nahi nuen, baina denok izatez jaiotzatik, puta seme batzuk besterik ez gara. Pentsulareskin hasi nintzen oso gazte biziotan, gara mazortzi zigarroriak paketeko idealeskin, baina la vida zego zerak ezan ez zuenez. Ez gure lesalerdoa, eta gara mairurteko erozain umek, pipi bajaten duta bere la klaseko kide guztiek proba dute. Seduk hause, destinu petrala hause. Emakumezkoen euskal selekzioak astearte honetan Mendizorrotzan hartu du Txilekoa. Urtebete eta erdi baino gehiago pasada euskal selekzioak jokatu zuen azken partidatik, 2021ko apiriletik hain zuzen ere. Etxekoek garaipena lortu dute izan ere, hasieratik nagusi izan da euskal selekzioa. 51. minutuan heldu da lehenengo gola, Nerea Izagirrek gola sartu du barrutik. 70. minutuan berriz Amaiur Sarriegik sartu du bigarrena. Eta partida erabakita zegoenean bigarren gol horrekin, 3. llegatu da 84. minutuan, Anemirenek baliatu du 3. gola. Txile partida orekatuz joan da apurka batik bat bigarren zatian. Hala ere ezin izan du aurkariaren atea zeharkatu. Euskal selekzioaren jokalariek balioan jarri dute lortutako garaipena. Urtean behin, elkartzen diren arren, maila oso ona dagoela erakutsi dute. Egun bat entrenatu dugu eta egia da oso ondo jokatu dugula, demostratu dugu hemen gaudela eta horrela segituko dugu. Oso ondo gaude, denak ezagutzen gea eta hori azkenean zelaian ikusten da. Azkenean txikitatik izan duan ametsa da eta emaitza honekin asko zobeto. Irabazi dugu 3 eta jendea etorri da eta oso polita izan da dana. Horrekin batera azpimarratu dute Txileko selekzioaren aurka jokatzea ez dela erraza izan eta oso talde gogorra dela. Aukerak izan ditugula, 3 gol sartu dira eta egia esan, gustora, ez da, azkenean beraiek gogorra dira, txiletarrak ondo konpetitzen dute, baina gustora, ez da, lan egin eta gustora. Aipatzekoa da, partida honetan estrenatu dela hautatzaile berria Juanjo Arregi. Urnietan jaio zen eta zenbait euskal talde zuzendu ditu, Reala eta Urnieta besteak beste. Gainera, beste mailako euskal selekzioko taldeak ere zuzendu ditu. Hala ere, partida ostean iragarri du ez duela hautatzaile karguan jarraituko. La gente joven viene muy bien preparada. Y entonces hay que dar paso. Beraz, jokalariek eta entrenatzaileak berak agerian utzi dute taldean dagoen profesionaltasuna. Gabon onak izateko ikusi behar da beti ere kolpez kolpe, beti ere kolpez kolpe, telebistan sare sozial guztitan. Kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe. Humore azidoarekin, barreak beti dituzu gurekin. Barreak beti gurekin, telebistan sare sozial guztitan. Kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe. Hementxe izango gaituzu,
Hementxe izango gaituzu, 11 piztu, orain badakizu. Hori orain badakizu, asteazkenak ondo gorde egizuz. Golpez, golpe, golpez, golpe, golpez, golpe. Gabonak ondo igaro, Gabonak ondo igaro, urte berria ondo hasita oparo. Ondo hasita oparo, hemen gaude, hemen gaude, hemen gaude. Golpez, golpe, hemen gaude. Golpez, golpe, beti gaude. Udalak Euskaren nazioarteko eguna ospatu nahi du. Gaur, programazio euskera zabaltzen duten ikusentzunezko tokiko komunikabideak ditugu protagonistak. Zorionak Bizkai Irratia, zorionak Bilbao Hiria eta 11 telebistari ere zorionak. Mila esker, mila esker. Euskera normalizatzeko eta euskal kulturaren sustapenerako Bilboko herritar guztien artean egindako ekarpenagat. Oroigarri moduan Dario Urzaiek egindako grabatu bana jasoko duzue. Grabatu honek hain gurea den zirimiria islatzen du. Zirimiria Bilboko kaleetan. Euskera zirimiri ezelakoa izan behar da. Bilboko kalean guztiz behar ditu. Eurixe da Eurixe da Hemen ikusten dozu esarize, superpolitxe zirimirize da, bale? Gure esaria. Bilboko zirimirize, bitzu, beze zurbildu, eske ikusi mira hurbiletik. Papel simple bat emoten dugu, baina ez sopolita. Nik ikutzen dut eta emoten dugu, ez dakit, eske Nikolako, bai, zirimirize ikutzen nauela. Bai, gustitzen hau. Ui? Jo, kolpez kolpen gaude, nola nabaritzen dan. Hortxe, Bat aitortu behar dotzuet. Eski super urdurina ozenaz, super fan, naro aiturrina. Niri piloa guztetate. Eta nabilitzaroten, ze, klaro, eski danak naditzi ez gauzak aldetu inakita naroari, eta dauz Bizkaia Irratigaz, Bilbo Hiriagaz, eta ni hemen, itxaroten, eta nau, ez dakizu esan. No, hemen nau, neure idolagaz, ze nire jainkosagaz, naroa, ez dakit, eski barkatu, super urdurin nau. Eski lehen kamarari aitortutzat. Eske niretzeko dana zara naroa. Ez dakit, ezai guzumez ez zer sentitzen dozun zuk sari hau jasotzerakoan. Ieko neska honek nauka onaino nauka. Jakin dezazuen, ni naizela, bere fan handiena. Zer suposatzen duen, zuentzako dela. Neskak, zuek horratzean zaudeten horrek lan egiten duzuen guztientzat, zuentzat, hor grabatzen aizen horrentzat, zuentzat dela sari hau. Eskortea batara, eske naro, aiturrik esan deu sarize niretzako dela. Ez, baina benetan, sarize ondo da, ilusioa aportetan dugu guk amaikara, baina eskatu beste sari mota bat, zer nahiko zendun, beste sari mota bat, zirimirize politze da, Ikusi dugu lehen, politze dela, baina beste sari mota bat? Hambre, tesak eskatuko luke Satisfyer bat, Mirenek eskatuko luke Kariben opor batzuk, ekiz eskatuko zenuk, ezuk? Ez dakiz zerreta, zuk, Jenny? Nik? Bai. Holan, zuri atrapastazo. Baina, zuga safari bat? Bale, nerekin afari bat. Bilboko udalak afari bat, ordainduko dozku. Gaur pasta batzuk eta txokolate bat eman digu, ojo. Ze gozo, ez dugu proba, baina gozo egondi. Hau berriro ni. Ez que, klaro, ez dut konta, baina inak erien bitzat elkarrizketi, Eta, ez que, berak ordaintzen dozte, ez dakit. Zerin bikotan, ez dakit zezan, ez dakit, ez que, itxura honak eukibider dotaz. Itxura honak. Karo, nire nagusi da. Ez que...
hone gauza niri bakarri pastatez. Mentze gauz, amaikako nagusizegaz, Iñakigaz, barkatuko ez da zu Iñaki, baina eske urduri nauz, karo, zu nire nagusizara eta ordaindun biztazu eta holako elkarrizketak eitzie, urduritasuna motezte, bale? Baina, bueno, Iñaki, zuretzako sari hau, zer izen da? Musu bat bezala. Baina musuaz gain bestelako gauzak ere nahi zaititugu. Adibidez? Bakizu, maitasun guztiak diruarekin nahasten dira, eta guk dirua behar izaten dugu. Tamalez, bizigaren gizarte hontan dirue garrantzitsu da, orduan diruzko saritxu be ondo egongo zan. Bueno, aitortzak ondo daude, baina bestelakoak ez du aukera galdu behar, gu behar ditugunak ere eskatzeko. Mesedez Bilboko ikusle guztizek bazkidetu amaikara, eta horretaz gain Bilbo, mesedez, diru apurtzu bet. Ilusioa badekogu, baina dirue bierdako. Gaur egun danetrako bierda dirue. Eta, ia maieran bazkaldu nahi dut, eta holako gauzak.